Zuzenean, lehen pertsonan, egindako testigintzak oso informazio iturri baliotsua dira dokumentaletan. Hala ere, beharrezkoa da elkarrizketa on bat egiteko klabeak ezagutzea, eta hori da, hain zuzen ere, tutorial honen helburua. Elkarrizketaren etapa garrantzitsuena prestakuntza da. Pertsonari egin behar diogun elkarrizketan laguntzeko eta galdera interesgarriak egin alizateko, beste zer baino lehen elkarrizketaren gaia ondo ezagutu behar dugu. Horretarako, elkarrizketaren gaiari zein elkarrizketatutako dugun pertsonaren biografiari eta esperientziari buruz dokumentatu eta informazioa lortu behar dugu. Elkarrizketatu beharreko pertsonari buruz ikertzen hasi aurretik, beste pausu bat eman behar dugu, pertsona hori nor izango den aukeratu. Horretarako, egon daitezkeen izen garrantzitsu posiblen zerrenda egingo dugu. Zenbait faktore izango dugu kontuan. Beste zer baino lehen, gai horretan adituak diren edo erabatean edo bestean gaiarekin erlazionatuta dauden pertsonak identifikatuko ditugu. Beste alde batetik, garrantzitsua da pertsona horiek interesgarri izatea. Interes hori, beraien mezuaren garrantziak oso ondo komunikatzen duten eta hitzaldi erakargarria duten pertsonak izateak, pertsona ezagunak izateak edo beste faktore batzuek sortu dezakete. Amaitzeko, beste alderdi garrantzitsu bat ere izan behar dugu kontuan. Pertsona horrengana heltzeko aukera izatea. Pertsona horrekin harremanetan jartzerik lotzen ez badugu, ez digu askotarako balio izango gaia oso ondo ezagutzeak edo oso interesgarri izateak. Badakigu nor elkarrezketatu behar dugun, zer galdetu behar diogun pentsatzeko ordua da, galdetegia diseinatu ahal izateko. Beste ezer baino lehen, elkarrezketaren helburua definitu behar dugu, ze informazio lortu nahi dugun edo zeri buruz hitz egitea nahi dugun. Elkarrizketaren eremu orokorra argi dugunean, galdera garrantzitsuenen zerrenda egingo dugu. Elkarrizketaren garapenaren arabera zenbait galdera improvisatzeko aukera izango dugu, baina beharrezkoa izango da funtsezko galderak prestaturik eramatea. Lortu nahi dugun informazioa emango diguten galdera garrantzitsu horiek. Galderak hainbat motatakoak izan daitezke, itxiak edo irekiak. Galdera itziak oso datu edo informazio zehatza bilatzen duten eta erantzun mugatua emateko aukera ematen dutenak dira. Ze adinekin hasi zinen lanean, nork eraiki zuen baseliza, arau orokor gisa, erantzuna bai edo ez izango duten galdera zuzenak baztertu egingo ditugu. Galdera irekiak elkarrizketatuari gehiago hitz egiteko aukera ematen diotenak dira, erantzun zabalak. Zer iruditzen zaizu sukaldaritza berria? Nolakoak ziren garai hartako lan baldintzak? Elkarrizketan galdera irekiak zein itxiak erabili ahal izango ditugu, baina elkarrizketatuari bere iritzia emateko eta beretzat interesgarria dena kontatzeko aukera eman ahal izateko, batez ere galdera irekiak erabiltzeko alegina egingo dugu. Beti egin beharrezko zerbait galdera laburrak eta argiak idaztea izango da. Erraz ulertzeko modukoak. Gainera, guretzat ere errazagoa izango da horrelako galderak egitea. Azkenik, galderak antolatu egin beharko ditugu, elkarrizketak koherentzia izan dezan. Unerik zaiena elkarrizketaren hasiera izan ohi da, beraz, galdera erraz batekin hasiko gara beti. Elkarrizketek idatzizko medioetakoak batez ere sarrera bat edo elkarrizketatu behar dugun pertsonaren aurkezpen bat eraman ohi dute. Horretarako, pertsona horren biografiako datuak edo elkarrizketaren gaiarekin erlazionaturiko bestelako datu interesgarriak erabili ditzakegu. Diseinatu dugu galdetegia. Orain, entsegua egiteko unea da elkarrizketaren egunean denak behar bezala funtziona dezan. Kide bat erabil dezakezu, lagundu zaitzan eta elkarrizketatutako pertsonaren tokia har dezan. Elkarrizketa prestatu ondoren, elkarrizketatu behar dugun pertsonarekin elkartzeko unea helduko da. Behar bada, ez arete ezagutuko eta elkarrekin zaudeten lehen aldia izango da. Hori dela eta, lehenbiziko unea oso garrantzitsua da. Elkarrizketa hasi aurretik, garrantzitsua da solasaldi informala izatea eta konfiantzazko giroa sortzen alegintzea. Elkarrizketa egiten duena zein elkarrizketatua eroso egon daitezen elkarrizketan.
Elkarrizketa egiten ari garen bitartean oso garrantzitsua da argi hitz egin behar dugula gogoratzea. Ondo ahoskatuz eta intonazio egokia emanez. Hori bezain garrantzitsua izango da elkarrizketatuari entzutea eta elkarrizketatuak esaten ari dena entzuten ari zarela senti dezan, beharrezkoa da aurpegira begiratzea. Galderak idatzita dituen gidoia daukagun arren, erantzunei adi egon behar dugu eta aurretik erantzundako galderak saihestu. Halaber, beharrezkoa balitz, improvisatzeko prest egon behar dugu. Aurretik prestatu gabeko galdera berriak eginez, elkarrizketaren nondik norakoaren arabera. Elkarrizketa bideoz grabatu behar badugu, oinarrizko alderdi batzuk izan behar ditugu kontuan. Lehenbizikoa leku egokiena bilatzea izango da. Toki isila, argi egokiduna eta denontzako elkarrizketa egiten duenarentzako, elkarrizketatuarentzako eta kamarak jartzeko lekua izango duena beharreko dugu. Bi kamera erabiltzea posible balitz, beti ere aukera gehiago izango genuke plano batekin baino gehiagorekin jokatzeko. Bata, eskuinaldetik eta ezkerraldetik bestea. Bat hurbilago eta bestea urrunago. Bat elkarrizketatuari begira eta bestea elkarrizketa egiten duenari begira. Edo guk nahi dugun bezala. Irudi egonkorra eta dardararik gabea lortzeko, tripodea erabiliko dugu edo kamera lekuren batean finkatuko dugu. Audioarekin ere kontu handia izan behar dugu. Soinuaren kalitatea ona ez bada, bideoa ere ez da ona izango. Alik eta kalitaterik hoberena lortzeko, kanpoko mikrofonoa izateko alegina egingo dugu. Amaitzeko, gogoratu beti editatu beharko dugula bideoa ondoren. Beraz, ez arduratu elkarrizketa errepikatzea eta galderaren bat berriro egitea beharrezkoa bada. Gehien atsegin ditugun uneak, aukeratzeko eta atsegin ez ditugunak baztertzeko, aukera ere izango dugu.